Oporrak amaitu dira gehienentzat eta gure supermerkatuetan hasi da despentsa operazioa. Udapa etxetik kanpo pasatuta gero, etxera bueltatzerakoan ikuste duzu, armairuak utzi daukazula, despentsa utzi daukazula. Eta normaltasunera bueltatzeko despentsa eta hozgailua nahita nahi ez bete egin behar dira. Iñakik esan digu jendea hasi dela egunero behar dituen elikagaiak erosten. Atzoi garri izan, abuztuko azkenengo hastia dela, eta ja normaltasun batera itzultzen ari garela. Naiz eta prezioak altuak izan, garai honetan kontsumoak gora egiten du, eta supermerkatuek euren logistika prest edukitzen dute. Guk beti salmenta prestatzen ditugu, aurre ikusitako salmentekin, logistika produktuak dendara ekartzeko. Eta ja aurre ikusita daukagu, abuztuko azkenengo hastia, iraileko lehenengo hastia, nahiko gogorrak esaten dira, eta gehiago saltzen dugula. Gehiago saltzen da oporretatik bueltan etxean denetarik falta dugulako. Lekaleak, arroza, esnea, olioa, arrautzak, haragia edo arraina. Etxe hautxe. Gauzak utzita han frigorifikon eta erodanak kadukauta. Gure supermerkatu eta dendetan ikasturte hasierako egun hauek eguberriekin parekatu ditzakegu kontsumoari dagokionez.